Zeizena du zirkoak? Atorkigu, kaletik ikusi dugu, zumpa, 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 zun. Zikoak eta batekoak moztu behar dira. Marretatik. Dirua norentzat izango da dirua? Txikientzat eta hondientzat. Hori zenbatekoa da, naia? Bikoa. Zer egiten ari zera? Apaintzen, ez barruan ez da ikusiko, baino kanpoan bai. Horrela, bai. Lan handia da. Ja ez da, baino gomez gehiago jarriko dizkiozu? Apaintzeko zure txistera? Magoaren txistera. Koloretakoa izan? Bale, ze kolore du horrek? Bai, urdina, jarriko dituzu? Ongi. Ba, berriro jarri. Nola egingo ez du ez erortzeko? Sartu ondo. Holaxe, a ber, kendu eskuak orain? Zergatik ematen dituzuela? Pixka bat erortzen dara bako. Hori da. Ez, kaiet. Paiazoa jazten. Bai, hori da. Txanoa non dago? Eta zer egiten dute gure paiazoak? Bai, eta saltoak ere bai egiten dezute? Saltoak egiten dezute? Oi, oi, zondo, zer gehiago egiten dute paiazoek? Kendu behar diozue aurkia lagunari, kendu. Eta erori egiten da paiazoa. Oi, ezin du? Oi, erori egiten da. Orain beste paiazoa orain. Beste paiazoa, eta beste paiazoak zer egiten dio? Kendu aurkia, oi, zondo. Zer gehiago egiten dute? Eta zer gehiago behar du? Aurkezleak zer gehiago behar du? Eta zer gehiago behar du aurkezleak? Hori zer da? Nola ditzen da? Mikrofonoa. Nora domatzailea? Hoi, hori da. Bai, hori da. Nola ditzen da hori? Latigoa. Bai. Eta zein gehiago behar du domatzaileak? Tigreak, ez da? Bale, gizon indartsuak hartu behar du bere behar duena. Zer behar du gizon indartsuak? Hartu zazu eta juntzaitez eszenatokira. Indartsuak egiten du gora. Eta orain bera. Gora berriro. Bera. Eta bi behatzekin eta esku batekin dakizu egiten? Saiatu esku batekin. Oi, ze zaila, eta ez zaio erortzen. Txalo bero bat.
Listaren jantzi zauzu. Bai, musikariarenak. Bai, jantzi. Jantziko dezu? Bale, ba, jantzi. Tigreak hartuko dute behar dutena. Zure txanda ez da orain, Kaiet. Orain da tigren txanda eta domatzailearena Beñat falta da bere kareta hartzeko. Eta tigreak, zeintzu dira tigreak? Lorea? Lorea eta Beñat. Beñat eta beste tigre bat falta da? Eta hori. Ez? Beste tigre bat falta da? Nor da beste tigrea? Nor da beste tigrea? Kokodrilo. Kareta. Bai. Eta jantzi. Ez, baino lehenengo altxa. Altxa, zutik. Ez du lertzen, kokodriloak ez du lertzen. Bai, esaiozu, koska. Ñam. A ver, kokodrilo, koska. Mi, malabarista bai. Juntzaite zeldanen gana. Oi! Eta ez zaio erortzen malabar... Oi, erori zaio. Orain deba funambulista, erori gabe, ibiliko da. Oso zaila da. Eba, gora. Gora. Oso zaila. Duna, oso ondo. Kaiet. Kendu zaitez, mesedez. Aurrera deba. Orain, Adrian, altxa zaitezu, banku gainean. Altxa zaitezu. Funambulista oso zaila, kontuz. Ez erori. Ez da erori. Oso zaila da funambulisten lana, Venga, eta orain salto bera, deba. Salto bera. Salto. Txapel. Haundiak eta txikiak eseriko dira eserlekuetan, bai? Zirko bat datorkigu, kaletik ikusi dugu, zumpa, atzetik joango garagu. Aurretik elefanteak, mugituz sudur luzeak, tumba, nipurtandiak astiguz, pra. Zertan ari zarete? Jarri zure argazkia. Un jarriko duzu. Jarri hor, oize guapo. Nor da hori? Aitatxo. Zuzera zein? Eta nun zaude? Zaitut ikuste. Oke. Zu zertzera? Zirkoan zertzera zu? Unai, zuri tokatzen zaizu lehiatilean egotea? Zu zer egingo dezu, kobratu? Bai? Hori zer da? Zergatik izango du hotza, Unaik? Manga motzetan dagoelako? Zeizena dezu? Naikari payasitoa. Prestatzen ari zerate? Zertarako? Zer egingo ez dute gero? Zirkoa, norentzat? Zuentzako bakarrik? Ez, nore torriko da zuek ikustera? Legona eta Karmelera. Behiatu. Baita nule hoia.
Hala izan du.